Bueno, gure urrengo emalea Maitane Barrenetxea dugu. Maitane telekomunikaziotan doktorea da eta seinalearen tratamenduan espezialitatean. Berak ere ikasi zuen Mondragoi Unibertsitatean eta bere gaurko gaia izango da seinale zein irudi tratamenduaren bitartez hainbat magnitude fisikoetatik erabilgarria den informazioa ateratzen. Bueno, ba kontatuko digu nola lantzen duen bai biometria, medikuntzan, Alzheimerren kasuan esate baterako, baina bueno, aurrera Maitane, eskerrik asko. Eskerrik asko. Entzuten zait, ezta? Bueno, azkenean seinalearen tratamenduari buruzko gaiak eta ikusiko ditugu gero posterrean orain apurtxo bat ere ibilbide zientifikoa kontatuko dizuet. Orain ia zientzan ingenieritza bat ikasten, banekielako nik zientifikoa izan nahi nuela. Enekin oso ondo, ez, banekien fizika gustatzen zaidala, mate gustatzen zaidala, eta banekien, bueno, guzti hauek bateratzen zuten karrera bat izan zitekeela ingenieritza bat. Zergatik telekomunikazioetako ingenieritza? Bueno, azkenean nik urertzen duen telekomunikazioa ziela bat telebista, telefonoak, eta hori, bueno, gustatzen zitzaidan, eta bueno, hortik jotzea erabakin nuen. Ingenieritza bukatu ondoren, lau urte ez, tesi doktoral bat egin nuen, eta bukatzean doktoretza osteko egonaldi txiki bat egin nuen, Suitzako unibertsitate batean. Gaur egun, nago Mondragoi Unibertsitatean berriz ere, irakasle eta ikerlari bezala. Orduan, nik zer uste nuen zirela telekomunikazioak. Bau da, azkenean ikusteot, gehien ikuste duguna, ez? Sateliteak, antena parabolikoak, horrelako gauza, bai, telekomunikazio zareak, interneta eta guzti hori. Eta, bueno, telekomunikazioak guzti hau da, baina hau baino gauza gehiago ere. Horren adibidez, zuntz optikoa, hau da, argia, kable bitartez igortzea, irudi baten tratamendua, nire ikusten dugun marrazkenetan, ba ikusten dugun lore bat, daukana, ba, tratamendu desberdinak, zati ezberdinetan. Guzti hori ere landu izan dugu, eta baita, ba, sistema txertatuen diseinua eta interpretazioa, zero implementazioa. Hau da, guk pelikuletan ikusten ditugun txip horiek, ba, txip horiek diseinatu aldaitezke, guk nahi dugun zerbait egiteko. Orduan, karrera ikasten genuenean, bueno, ba, erotzuetek ez urra esan behar, asko ikasi behar da, baina, teoria ikasi ondoren, dator, ba, zati divertigarrina, dira praktikak eta proiektuak. Eta karrera ikasten nuen bitxartean, ba, proiektu askotan lan egin izan nuen, zati bidez, ahots sintetizatzaile bat diseinatu genuen klasean, bigarren mailan, hau da, artifizialki ahotsa sortzea ordenagailuak. Karo, gu bigarren mailan geunden nahiko basikoa zen, eta bakarrik S letra sintetizatzea lortu genuen, eta O bokala. Orduen oso, oso, zalditxa bakarri sortzea lortu genuen. Baina, guretzako izan, kristonezko gauza polita, ez? BabyGuard motatako aplikazio bat bere egin genuen, hau da, genuzkan bi plaka, bat gurasoak eukitzeko eta besteak umeak eukitzeko. Orduan, joaten garen adibidez, zentro komerzio batera, eta ikusten dugu umea gure inguruan dabilela, ez du ez ere egiten. Baina umea urruntzen hasten denean, gurasoak ezten zaio hori pitatzen. Eta hori da baita ere, aplikazio bat egin izan duguna gure klasean. Eta, klaro, telekomunikazioko ingenieritza izan da, antenak ere landu ditugu. Lehenengo antena oso basikoa egin genuena zen Pringles antena, hau da, Pringles bote batekin, antena sortzea, eta ematen duena baino asko zer edo funtzionatzen du. Eta horrekin ikasi genuen apur bat, zer den erradiazio diagrama bat. Hau da, antena batek ez du potentzia bera jasotzen norabide guztietan. Eta horrelako, amenagartzen den, horrelako diagrama bat lortzen da, ez? Orduen, gure antenak montatzen genituen, eta gero, joaten gitzen, unibertsitateko parkinera, irakaslea jartzen ziguten, antena bat parkinera puntatzen, eta joaten gitzen parkineko leku ezberdinetatik neurtzen, iazena potentzia jasotzen zen, eta horrelako diagramak sortzen. Nik uste dezute, alde teorikoa duela, baina alde praktikoa ere oso divertigarria ez daitekeela. Eta urteak aurrera joan einean, zigitzen ja antena modernagoak, ero aurreratuagoak sortzen, adibidez hemengo patxa antena hau. Bai hau da, zuek telefono mugiko horretan dituzuten antenen oso antzerakoa. Eta normalean zuten horrelako praktikak, irakasleak ematen ziguten, praktikat egiteko eta hori egiten genuen, eta hori gauza ikasten genituen. Baina egon zen laugarren mailan, kasu bat non esan ziguten, begira, egin nahi dezuten proiektua. Baina funtzionatu dezala, ezin daitzela zerbait dela nahiko berria. Ez da guk, hemen dela zazpi urte, egin genuen PDA batean, edo gaur egungo smartphone horien antzerakoa zen gailu batean, GPS bidezko gida turistiko bat. Orduen, Arrasateko mapa bat sartu genuen, eta hortik GPS bitartez, joaten gitzen markatzen, gu nondigoa zen, ibiltzen. Urbiltzen ginean, intereseko puntu batera, adibidez, iturri polit batera, ero estatu batera, horrelako seinale bat irtetzen zen, hemengo bat, eta
ba, iturri hori buruzko informazio gehiago neba genien, ba, hor klik egiten genuen eta informazioa agertzen zen. Horren, klaro, hau egiteko, goten gitzen, ba, hori laborategian guztia kodifikatzen, baina gero probatzeko, ba, arrezetik bueltak emuten egoten gitzen. Ez? Eta azterketan, gure azterketa izan zen hori, irakasleak hartu gurekin, eta arrezetik bueltak eman, eta ikusia aplikazioak funtzionatzen zuen ero ez. Horren, bueno, ba, bai, alde teorikoa, hasiera baten eman daiteke, ez dela oso divertigarria, baina gero aplikazioak, ba, milaka izan daitezke, ez? Normalean hor dago divertigarriena. Eta, bueno, telekomunikazioko ingenieritza bukatu nuenean, ba, proiektu bat egitea tokatu zitzaidan, enpresa baterako. Sarbide sistemak diseinatzen dituen enpresa batentzako. Eta nire kasuen, autentifikazio sistema biometriko bat diseinatu nuen. Hau da, zuek telebizten ikusten duzuen CSI eta horrelako programetan agertzen den askotan, ez? Ba, pertsona bat atzmarken bitartez identifikatzea. Orduen, lehenik eta behin atzmarkak hartzen genituen, mapa batzuek sortzen genituen, ikusteko atzmarka horretan ze puntu ez ziren onak ezaugarriak ateratzeko, eta horrelako mapa batetik, ba, gero, ateratzen genituen horrelako ezaugarriak. Ezaugarri hauei minusia ditzen zaia. Orduen, bukaeran lortzen genuen horrelako zerbait. Orduen, pertsona bat identifikatzeko normalean 10 minusia dukitzearekin nahikoa da. Orduen, horrelako 10 puntu lortzearekin jakin dezakegu, ia pertsona hori, pertsona horra atzmarka den, guk uste dugun atzmarkaren berdina. Eta, bueno, honekin ja bukatu nuen karrera. Bai? Eta, bueno, eman zaiten aukera, tesi doktoral bat egiteko. Eta, bueno, esan duen baiet, zago nintzen, lau urtez, antena nintzeko eta erabiltzailea nintzeko sistemetan ba, ikerkuntza egiten. Bueno, ikerkuntza izan daiteke gauza bat oso teorikoa, baina baita oso praktikoa. Eta nire kasuan egin duena zen apurrat biak batu. Eta gutxi gora bera tesiaren erdian ero egin duen azterketa teorikoak eta bueno, horrelako formula itxusiak eta garatzen, baina gero alde praktikoara ez nuen ahaztu eta bukaeran horrelako sistema bat eraiki genuen ba, antena nintzekin ikusteko benetan guk sortu genituen algoritmoak eta prozesuak ba, benetan funtzionatzen zutela ikusteko. Eta, bueno, tesian, ere izan nuen sorte handia, eta eukin nuen aukera egoteko atzerriko unibertsitate askotan. Ez, normalian egoen aldeak egiten, ba, lau hilabetekoak, erosazpi hilabetekoak, ba, depende, ez, orduan jene kasuan, ba, gintzen Eskozian, Edimburgo Unibertsitatean, Irlandan, Queen Belfasteko Unibertsitate batean, Munitzen baita, bai, Oktoberfest eta guzti hori bizitzeko aukera izan nuen, eta azkenik Suitzako Lausaneko EPFL Unibertsitatean. Orduan, talde guzti horietan, eukin nuen aukera, ba, hango ikerlariekin ikastea, eta jende kultura eta benetan jende oso interesgarria ezagutzeko aukera ere bai. Eta beste ikerlariek ezagutzen bezala, azkenean zientziarekin bideratzeko aukera ere asko daukago, ez? Ez bakarrik egonaldiak egiten, baizik eta zure lana ba, beste pertsona batzuen aurren aurkezten. Horren dira kongresuak. Horren nik, adibidez, kongresuen bitartez eukidut aukera, ba, joateko Florida ezagutzera, Miamira, edo Europan zehar bideratzea, Pragata ikustera. Hau da zerbait nik enekiena karrera zientifiko bat aukeratu nuenean. Hau da, enekien bideratzeko hainbeste aukera emango zidanik. Eta bueno, tesia bukatu ondoren, ba, tesi ondoko beste egonaldi bat egin nuen, Suitzako EPFL Unibertsitatean berriz ere. Hemen ikusten duzute, ba, Rolex Centerra, EPFL-ko Unibertsitatean jarri duten liburutegi berria, oso eraikuntza polita eta oso garestia, baina, bueno, dakitzen ez, Suitzan dirua faltan ez dago, ez? Eta, bueno, gaur egun zertan nabil, banez irakasle eta ikerlaria Mondragon Unibertsitatean. Telekomunikazioko ingenieritza eta baita ingenieritza biomedikoan klase ematen dut, zirkuitu elektrikoak aztertzen ditut, horrelako gauzak, eta baita, ba, telebista eta erratiko instalazioa man komunak, ez? Hau da, zuen etxeetan, ba, ze parabolika jarri behar diran, ze antena jarri behar diran, ba, zuek etxe guztietan, ba, telebista ondik ikusteko. Baina, klaseak emateaz aparte, baita, ba, beste proiektu batzuetan ere parte hartzen dut. Adibidez, kasu honetan ari gara Alzheimerraren detekzioa diagnostikoa egiten elektroentzefalograma baten bitartez. Orduan, elektrodatzu jartzen ditugu pertsona baten buruan, elektroentzefalograma lortzen dugu eta hemendik uhin hauek 5 banda ezberdinetan zatitzen ditugu eta horien potentziak eta horrela aztertzen jakin dezakegu pertsona horrek, ba, Alzheimerra duen edo ez. Beste aplikazio bat, ba, hori sinalearen tratamenduarena, ba, tentsioatuko kableetan matxurak detektatzea, ez? Azkenean, tentsioatuko kable bat apurtzen denean, guztiz erretzen da, eta ez hori bakarrik, alboko transformazio zentruak ere erretzen dira. Horren, normalean, kableak gutxiro aldatu egiten dira. Horren, gu azigaren egiten da, bueno, kablea apurtu baino lehen, detektatzen, nundik hasi den kablea apurtzen. Eta, bueno, hau xe da apur bat, nire ibilbide zientifikoa.
Horren, nire azkenengo ondorioa da, ba, zientze, karrera zientifiko bat ikastea, azkera hasiera batean lan asko da, baina benetan merezi duela. Eta honekin bukatzen. Eskerrik asko, Maitane.